Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri Liliak loratzen ekimeneko 3. bertso saio honetara. Ekimen honen helburua dakizunez da, garai sail hauetan, aunque sea bertso saioak aurrera atatie eta bertso naizetaz gain, oso garrantzitsua da zuok bertso saioak hemen egotie, Gaur lau bertsolari potente dugu hemen. 3 bertokoa die, Lili bertso eskolakoak, Asier Galarza, Aitor Etxebarria eta Koldo Gezuraga, eta lekitzetik gonbidatu benezize, Aiza Intxausti, izango bat izango. Beste bari, hauren agurrek azitziko zaitxuen. Liliak loratzea, ze kontu polite, naizta presente egon, ametik COVID. Saio intimoa da, gaur petit komite, perkala ikusita, Beinona etorrite, birusa joango da, Txinara korrike. Birusa joango da, Txinara korrike. Arratsaldeon bertsoak eta eguzkia naizta gagosan hospital pintadaren gelaren barruan. Zuria eta zuri gehiago, arpi hormata zoruan. Naiz eta hemen asko zagozen entzerretako moduan. Ia kolore apur bat dugun amaitzerako orduan. Arratsalde ondan aldatu dut Lili bertzoko komite. Gezu zure herri maustiokin mutiko ze satelite. Tani albotik hori entzun da, ze gogo eta ze pike. Alainen gaiak kantau ostean, ia ez datorren COVID-e. Lili atera larroza edar bat, etorri da erdi ero. Bertsoa zer zan, saio bat zer zan, oroitu nahiean edo. Naiz ondinoko ezin daiteken, normaltasunik espero. Behintzat trago bat hartu daiteke, saio amaitxu da gero. Lagurrek asukatu hostien, berotzen azteko gai bat jarriko txue eta guelta behin mongotxe zuez. Azte bete da estatu alarmi bukatu dala, eta lehenengo gueltan esango zue zer egin duzuen, oinarte ezin izan duzuen nahi, eta bigarren gueltan zer deko zuen ondioko etxeko. Azte bete da estatu alarmi bukatu dala, orduen lehenengo gueltan, bertsolari bakoitzak esango dugu zer egin duen, oinarte ezin izan duen nahi, eta bigarren bueltan, onioko zer dekizien eitzeko.
Orain jarreta ipintzen dugu erlojuaren alean. Ordurik ez da eta kalean, mila parranda zalean. Lehen etxean aspertzen ginen, guztiok egin alean. Ta orain barriz baietz aspertu, hori bai, eta orain goan baietz aspertu, etxean barik kalean. Libertadea Madrilen eta guganaino oihartzuna, baina Urkulluk lusatu nahi dau albeste garizuman. Beraz bizitza bardin-bardina eroan dot nik laguna. Lehen eskondu ezin da dagoz Euskadi askatasuna. Ordutegia mugaren ontan, ze ez egonkortasun garai, ta egonkorregia ez da izan, inoiz galarzatar garai. Orduz geroztik egin baditut, oiturarik ez dute bai. Amarrak ta gero edan esan al, nuen baina hori lehen bebai. Zapatu bagabeko amabiak, kaleran zen obedade. Gau hortan amaitxu nuen noski, konorte gabe hain grabe. Baina lehenago ere parrandak, botatzen nitxun alare. Lehengo gauza berak egin ditut, baina apururik gabe. Naizta orain litronaz bete den, plaza edota parkea. Parrandak faltan botatzen ditut, tristetzen zait aldartea. Kontzertu jendetsu bat nahi nuke, koipetsu barra partea. Ta todo guarro miazkatzea, albokoaren galtzarpea. Ondino ez baina gurako neuke, plan aldatzea desente. Askatasuna berreskuratu ta aprobetxatu fuerte. Urrengo urtera begira badot, bat baina ez da urten merke. Ja vuelo hartu dot joan ta etorri Kaliforniara hilabete. Elkar banatzen ditugulako kuadrilla eta taberna. Segin nahi dudan ez dakit eta hor dago igual problema. Baina nola gezuk esan duen alboko galtzarpearena. Seguru nago ez dut izan nahi gezun alboan dagoena. Amarterdietarako daukat, jada logura itzela. Ta 10:05 kalean, nago urduri bezela. Neurriak kendu dabez baina, konturatu nahi
bizimodu berri honetara gehiegi ohitu naizela. Bueno, lehenengo ofizio bat hasiko gara, eta horretarako altzeu Aitor eta Aixa. Aitor eta Aixa, zuek lagunek zarien. Aitor, gaizek eskatzen dutxola eta Aixak eskatu dutxu zuen herriko euskerien erabileren inguruen ikerketa bat eitxie. Zuk ikerketa eitxie onartu duzu eta emaitzak ez die bape honak izen. Aixa eta Aitor lagunek dire, eta Aixak eskatu dutxo Aitorreri preokupeta dauela eta euren herrizen euskerien erabilen inguruen ikerketa bat eitxie. Eta Aitorrek onartu inban ikerketa hori eitxie, eta emaitzak ez di bape honak izen. Lekitxorantza begira jarrita lusatu da zerrenda, gaztelerari erreparatu, talagun pila izen da. Baina emaitzako betu nahirik ideia bat badot benga, beraneanteak endu eskero zeo zertzu hobetzen da. Beraneante hoiek dira euskerantzat arriskutsu, hori ikertu duzu ta altu, bota erantzuna zutxu. Baina lekitxar herri zentrismo horri hartu diot kutxu, eta guztiak kaleratzeko zerbait ikertu alduzu. Hamaika ordu pasatu dodaz, kale ertzean lanean, ta herrikoak inoz euskeraz ta kuadrilan onenean, baina erdara bepadarabil, lekitxarrak hau barnean, eta euskaraz egiten eben ikusten abenean. Beraz herriko jendeari ere ipini zara begira, eta jendea ohartu eta hizkuntza aldatzen hasi da. Beraneanten aitzaki hori hasieran ona zentira, baina ume asko erderaz dabiz, ta hoiek herrikoak dira. Bada zeo zer beharko dugu aldatu bizkor parkatu, bestela euskeran erabilerak behar daulaster bukatu. Herri
kanpoan hemen euskaraz kartelak aldarrikatu. Zuk erabaki kartelak kendu edo guzurrak kontatu. Kartelak jarri edo ez jarri, edo hor daudenak kendu, gu izan omen behar gara ba, erabileran eredu. Baina kanpotik baldintzatuta, nola beti gauden ez gu, herrian zeo zer aldatzeko guk, zeo zer egin aldezakegu. Esteko lata euskera honek lehen besteko indarrik, eta portuak ezin emon ba behar besteko aparrik. Onartu daigun egoera zen, esteko ta ezer txarrik, plan berriren bat bultzatuta ez, estadistikak bakarrik. Beraz planen bat sortzetik hasi, behar zaigu aldaketan, eta euskeraz lortu behar da, herriko elkarrizketan. Euskeraz busti ahoak eta, euskeraz busti pareta, plan hori nola egin izango, da hurrengo ikerketa. Bueno, bagoaz bigarren ofizioagaz, atzeu Musi eta Koldo. Musi, zuk deko zuzene arnazteko arazo gaitzik birritzen operezelaia sudurreko tabiketik osakidetzan, da operetsu gezura doktoriek. Bigarren operazioa Donostien oninoko arnazteko arazokaz jarraitzen duzu, eta erabaki duzu pribature joatie 3. interbentzio bat eitzekotan. Eta joan zara kontsultara eta nun tope duzu noztabe osakidetzako gezura doktoriek. Musi, arnazteko dekozen arraza gaitxik eta birritzen opere daia osakidetzan sudurreko tabiketik eta operetxo gezura doktoriek. Bigarren operazio hostien banioko arnazteko arraza berdinek azkarraitzen duela eta pribature joti erabaki ba eta kontsultan, pribatuko kontsultan nun tope dugu noztabe zirujau berdine gezura doktoriek. Buldog bat legez ibili zara, sudurrekin tirabiran, ona etorri tara joan, gurutzetan jirabiran, alain kubero batan jarrita, sentimenduak dilindan.
arnasik gabe geratu zara, nik ikusita segida. Honena omen zinen zulendik, zuzen zure eskutara. Barruan utzi zan algodoiak, gerora egin dit traba. Ta ezin nuen nahi nuen beste, obizurretik traga. Alain kubero zirujanoa, sudurraren kalatraba. Jakin ezazu duela askotik, zu bezalako mutien, sudurrak ondo konpondu ditut, diotsut inoizko umien. Nire lanean, ni naiz onena, nauzu abiletan abilen. Ala ere zure ebakuntzetan, gaiak pentsatzen nenbien. Kirofanoan sartu orduko, betadinezko ukendu. Barruan gero kontatu eta arnasa ezazu mantendu. Gaiak pentsatzen egongo zinen, behintzat ala ematen du. Bestela zuzen ez da bilenak, sudurrik ezin zuzendu. Zuzenduko dut zure sudurra, ipinizazu arreta. Hau pribatua da eta ez zaitez egon zu horren erreta. Txarrago ere izan ziteken egin zazuko goeta. Ospitalontan medikuetako bat nekane murgada eta. Seguruenik eluk egingo, zuk egin aina endredo. Publikotik ta pribaturaino, bankuan zenbat numero. Tabikea zuzen jarri eidazu, behingoaren alain kubero. Albainelak behala egiten du dirua eman ezkero. Sopelan daukat nik kasoploi bat, hemen zelako balantza. Piztinan sartutan ibiltzen naiz, pozik kanta eta dantza. Begiratuta ondo irtengo den, egin behar dut zalantza. Sudur horrekin egin daitezke bost optikako mudantza.
Paziente oberik ezin zenuen ontarako aukeratu. Sudur handi bat eta hortatik sudur eder bat eratu. Materia prima ona behar da, behatzara konturatu. Dana eskura euki duzuta ezin ondo operatu. Bueno, oin Aitor jarriko gu bakarka lanetan. Aitor hau da zuretzako baize. Oin dela urte bi, gertaera traumatiko bat jasan zen duen. Urte bi pase die da samine ez da desagertu. Aitorrek oin dela urte bi, gertaera traumatiko bat jasan eban. Eta naiz eta urte bi pase die zen, saminekoak jarraitzen dugu. Danok nahi dugu eredu izan, behintzat aldan enean, baina batzutan gizarteape behitzen zaitu zuzenean. Lagun on bati begiratuta, dana jausten doanean, zuk bultza egin behar zeunke baina, eusten darraizu lanean. Ordura artean seinalatzeko, indar franko zendunean, teiak edarto jaurtitzen dira, zureak ez direnean. Herri oso bat posizionatuta zu eroan trantzera,
zure buruan ez da hain zaila ta heltzen zara argitzera. Baina kalean uso zabizta otzo bueltatu etxera. Dialektika erreza baina ekintza zehostiete da. Pankarta baten errez dinogu bizitzak erdigunera. Hortako batzuk bota behar dira erdigunetik ertzera. Bueno, beste ofizio bategaz jarraituko gu. Horretako altzeu musita Aiza. Bueno, Aiza, asko pentseta gero, azkenien eskontzi erabaki zen du. Eta horretarako musi kontratatzen duen argazkilari moduen, argazkilik atateko eskontza. Eskontzi bukatu da, ibiltzera rebizetan argazki guztizek, eta konturatu zera zarela, pero ondo gertzen baten bez. Orduan erabaki oso bere dendara jutie kontu eske. Aiza, azkenien eskonduin da, eta eskontzarako argazkilari lanetan ibiltzeko musi kontrate ban, eta konturatu da eskontza hostien argazkiek ikusten da argazki baten bezala ondo agertzen. Eta joan da bere dendara kontu eske. Batean nire ama, nire aita urrena, kuadrillakoei ia, sesio zuzena. Ni neu ez naiz agertzen, hori da txarrena, balzenekien ni naiz ezkontzen nintzena, balzenekien ni naiz ezkondu nintzena. Kontratazioan hasten zaizkigu problemak, errebisatu ditu fotografi denak, kuadrillakoenak ta gero amarenak, bodako argazkiak dira ez nobiarenak, bodako argazkiak dira ez nobiarenak. Ez azaltzea izan zen zure erabakia, antza ez nizun ordaindu neuretzat zatia. Miren asko azaltzen da igual aitzakia, eskatu behar zenidan bere zenbakia, eskatu behar zenidan bere zenbakia. Fokoa berarengan pasa nuen gaba, baina egia esan bera zenan traba. Aurpegia emanagatik
argazkietara, zurea nahi nuen baina ezkondu egin zara. Zurea nahi nuen baina ezkondu egin zara. Beraz zeozer lortzea izan zendun meta, barra librea ere zapalduz tarteka, targazkietan bezin mantendu oreka, bostetatik aurrera borroso daudeta, bostetatik aurrera borroso daudeta. Ez da askorik behar ezkonturatzeko, ausardia behar dela holan ibiltzeko. Noioa zebilen gaizki orain onartzeko, santipoan zuria disimulatzeko, santipoan zuria disimulatzeko. Zuria disimula nahi zendula berez, zuzen biltzan poltsa hori eskatzen favorez. Hemendik zeozer ona aterako gunekez, gonbidatu nazara fotografoa ez, gonbidatu nazara fotografoa ez. Ondo pasatu nuen ta afaldu bapo, beraz ikasi duzu hurrengokorako. Hartuko zaitut zentro bere planorako, lehenengo alabaren komuniorako, lehenengo alabaren komuniorako. Bueno, baina ariketa berezitsu bategaz jarraituko gu, darretako protagonista nagusize Koldo Getxura izango da, zeizu? Koldo, zuk olfato berezitzeteko zu pertsona ezberdinen malizek eta obsesioak asmatzen. Gaurkoan, atxeko hiruron dekizien malizek eta obsesioak asmatzen zehatu beharko zera, hau da. Bakoitzan manizek zaiatuko zara asmatzen, eta gero eurek erantzungo txueia benetan asmatu duzun edo ez. Koldo, espertoa da pertsona ezberdinen manizek eta obsesioak asmatzen, eta gaurkoan tokeko jako atxeko hiruren manizek asmatzie, eta gero eurek erantzungo txie benetan asmatu duen edo ez. Lehen kasuak patologia,
nabarmena dauka hemen, obsesio bat edo tok bat du, ta badauka nahiko kemen. Frutategira joaten da beti, bera libreetan libren, eta limoiak lapurtzen ditu baina ez dakit zergatik den. Eta limoiak lapurtzen ditu baina ez dakit zergatik den. Estatok bat da estrategia, egingo jatzu arraro. Fruta dendetan ibiltzen asni herritik eta harago. Dagozan limoi danak hartuta, beste ontzako akabo. Ta basurara botaten dota sez ikusteko gehiago. Ta basurara botaten dota sez ikusteko gehiago. Bigarrena ondo ezagutzen dut, ta diotsuet benetan, mutil majoa dula berez, ta jatorra txarrenetan. Berbata berba ibiltzen da hau, une oro galdeketan, ta bere arra asetu ohi du Instagramen inkestetan. Ta bere arra asetu ohi du Instagramen inkestetan. Inkesta triste batzuk eginda, nire barrenak, nire barrua asebete. Lau bat inkesta egin ditut nik ez da pasa aste bete. Pentsatzea izan ohi da garesti baina erantzutea merke. Zedenai baietz esan ohi dio jendeak tontoak zarete. Zedenai baietz esan ohi dio jendeak tontoak zarete. Hirugarrena nahiko jatorra, badauka porte itzela. Lekeitiarra dio nanean, baina zelako nibela. Erdi morena eta erdi rubia, noruegoak bezala. Baina oraindik ez du aitortu tintatu egiten dela. Baina oraindik ez du aitortu tintatu egiten dela. Gezuzuk inbidia daukazu, pasatzen zabiltza txarto. Zu horren zuritani morena ipintzen naiz ta galako. Baina ez daukat denbora asko tinte kontuetarako. Trukoa dugu eguzki azpian pasatzea ordu asko. Trukoa dugu eguzki azpian pasatzea
Bueno, baina apurtxu ez gareko bertsolaritzek koplatan, así que, bueno, altxeu laurok eta eizuet. Gaur irukatugu ikustera, erdiak guapota lirain, ta beste erdiak ibili dira, begira ordua helduko zain. Etorri dira baten batzuk ta, zitari hartu askarga. Toka ez dakit baina etorteko behintzat tokea behar da. Mikrofonotik kantau ezkero entzuten doen desperfecto. Pa gure koldok bere barruan reberra instalauta deko. Ordua begiratuz pasada, jada nahikoa minuto, sensazioa amaitu beharra, zaioa hasi orduko. Unibertsitateko klase bat dirudit ta ezin jarraitu. Noiz hasten da, naizen oso ondo dakit, baina ez dakit noiz amaitu. Tranquil gezu hori nipe esan, deutzuta amaika bider. Ondo egiten saiatuagatik, beti nahikoa aldreder. Zure esanak behar dodazko do gaurko honetan jarraitu. Unibertsitateko klaserik ez dozu inoiz amaitu. Gezu zuzagoz bertso gehiago, ta ordu gehiagon eske, komunean eskuta kantatuz, eskutatuz bertxotan pasa ezazu gaua, bihar pasatu gaitezke. Enaizela klasetara joaten eta zelako burruka, bizitzaren unibertsitatean nago matrikulatuta. Matrikula hori karua dugu zara gezu hain torpea, nahiko meritu deko zugero gaur bizirik egotea. Aztertu duguztu bezalako, amaika persona kasu. Zuk zuzenegi hartu zenuen eman eta zabalzazu. Eta jarraitu, ta hor jarraitzen duzula, baina urtero ordaintzen alduzu, EHUko matrikula. Golpe bat hortik, beste bat handik, marioneta baten eran.
Alainekin sartuko ginela uste nuen hasieran. Baina baten tokia eta bestean akasi doazta kalkoan. Danok zueri kontra bagabiz normala garelakoan. Egia esan beste denona bebada nahiko grabea, baina eske koldota lain hartuta enezelako parea. Kamia ez dakit noizkoa den, musukoa EHU zuzen. Kubero ere gezu bezala, urte haietan geratu zen. Gerora begiratu kubero, zutak gerora begiratu kubero, jaia botata mutila, txosnatan hasi beharko gara, despribiladoran bila. Ta alderantziz gabiltza eta ez eixu galdetu zelan. Txosnatan egun gura bai baina ospital pintako gelan. Gai hori utzi zazuen mesedez oraingo hontan enpate. Txosnaitza entzun dudan unean negarbura sartu jate. Bai txosnaitza gaur belarrira, etortzen da nahiko gogor, baina bueno animoak altxatu, behintzat lasterru da dator. Nik izerditan pasatu ohi dut, amez gaiztoekin gaua. Unikoa ez baina ni nintzen, jaikiteko liberaua. Uda begira jarri da aixa, baina kontuan hartu hau. Uda orduko aprobetxatu behar da asteburua. Uda ikusita nire barruan pentsatu dut ze desastre. Ja nagusien oporrak todas abuztuan 3 aste. Ta negarrez amaitu orduko, gerau beharrean nago. Hobeto da ordurako gelditu, despazau baino lehenago. Bueno, bukatu da saioa, penaz, eta eskerrik asko narte urritu zari egun guztiz hori. Baitxe bertsolaritze dieuren saio ederra gaitzik, eta bebai kulturetxeri txoko hau iztiarren bertso saioa itzeko. Gogoratu urrungo barikuen, Lilibertso Bertsoskolako YouTubeko kanalien saio hau ikusteko aukerioko zuela, gabeko 10etan, eta egun berdinen, maiatzak 21 izango da Liliak loratzen ekimeneko 4. bertso saioa, eta urrungo saioan honako bertsolarizek kanteko dabe. Beñat Bilbao, Iker Uriarte, Nagore Beitia, Eneko Aldana, Ander Urtzelai eta Enare Muñategi. Eta, bueno, espero gozatu izena, da beste bari bertsolaritzen agurrek azitziko zaitxuet.
Jende gutxitxota ala ere, izan da saio lasterra, eskerrik asko betetzearren, elai alaiko bazterra. Gaur bertsoak gehiegi, 5 gezur ta 2 egi, izan da saio ederra. Ta bukatzeko kanta dezagun, denok batera reberra. Ta bukatzeko kanta dezagun, denok batera reberra. Hasi orduko etzan espero, olako jende itzela, baina apurka bertzoa ere koloreztatuaz gela. Askatasunik galdu nahi barik, baina behar balitz bestela. Inozen zerrau behar banabe, inozen zerrau behar banabe, zuek azixen daikela. Gela txiki bat mikrofonoak, atzerritarrin akordu, naizta bertxotan eiteko egon, gero horren beste modu. Hain giro gozo, hain giro eder eta geroko otordu, bertxo eskola hemen egiten hasi beharrete dugu. Ni be entzerra nahi nazuekin bateran, kantatzen aritzeko gauero topera, baina egi bakarra noa esatera, ja bertsoa berdin zait goazen afaltzeran. Larai, larai.